Gaur maiatzaren 7an mindfulnessi buruz hitz egingo dugu gaur, gure kolaboratzailea den Pablo Lasarekin, izan ere berrikuntza asko, berak kontatuko digu ze berriak dituen, baina asko dira, ez da ala? Bai, ala da. Bai, oraintxe bertan azkeneko kurtsoaren erdian zaudete. Bai, erdian. 10-11 sesio ziren eta gaur bosgarrena. Gaur aste honetan bosgarrena, erdian. Ondo dijoa. Jendea lan egiten nahi da gaina. Batzutan lan egiten gehiago edo gutxio. Hontan, dirudienez lan egiten nahi dela. Langileak dira. Bai. Eta hori ekainean bukatuko delako. Bai, ekaina, hogeian hortikan. Azken aste horrekoan hortikan, bai. Orduan gustora talde bezala. Bai, mindfulnessen inguruan beti taldeak sortzen dira eta talde asko pasatzen dira. Eta orduan inoiz ez dakizu nola izango den taldea. Eta hau langilea tokatzen ari da. Baina badago beti jarraitzen duen norbaitek, ez? Bai, hortikan beti norbatzuk, guk astero badukegu lan eta meditatzeko eta egun bat. Eta hor, pixkanaka jende agertu, desagertu horri biltzen da. Ez, bai, batzuk bai. Eta beste batzuk ere etxen lan itegue. Eta gero ekitaldi beretziak daude, ez? Ikastaroaz aparte. Bai, Zaragozan aurten ekitaldi berezia dago, topaketak. Meditazion y zientzia deitzen diote. Topaketa hauek interesgarria dira, ez dira oso, nola esango genuke, meditazio eta zientzia biek ustartze edo biek bat egitea edo ze harremanak dituzten, ez? Eta interesgarria egoten da, beti jende interesgarria etortzen da, eta aurten badator Kabat-Zinn jauna da mindfulness munduan, famatuena edo izena eman diona gehien, ez? Badago jende asko mindfulness munduan bere gauzak edo bere haziak jarri ditula, ez? Nion Kabat-Zinn da izen bezala bera da, burua, ez? Eta, 85, dugu ja urte batzu baditu. Eta nongoa da? Estatu Batutakoa, nik uste dut Massachusettsekoa dela, bai? Berak sortu zuen edo egin zuen lehenengo protokolo mindfulnessekoa MBSR ditzen dana, ez? Estresari buruz, eta badator, bai, Zaragozara dator, eta, ara jongo, aber zer kontatzen digun. Ingelesez orduan. Pentsatzen dut baietz. Eta orduan, berak izan zela, mindfulnessa betidanik existitu egin, betidanik sortu zenetik, baina ez mende askotako zientzia, filosofia, ez dakit, bizimodua dela. Bai, estrategia handitzeko edo, ez dakit, batzuk iluminatzeko, beste batzuk jakinduria garatzeko, estrategia bada edo lan batzuk dira, gero bide asko izan ditu. Baina Kabat-Zinnek egin zuena izan zen, era batean okzidentalizatu. Eman zion okzidental kutsu forma, zeren ordu arte pentsa denak pelikulatan ikusten dira bezala, hor meditatzeko leku bat egongo zen, eta hor zeuden denak iseita, eta monjeren bat edo 15 ezagit. Baina Kabat-Zinnek eman zuen eta okzidentalizazio puntu hori eman zion, eta gero eramaten dugun sufrimendua txikitzeko, gutxietzeko, bera jarri zion forma. Ekarri eta egokitu. Bai, ala esan. Eta eman zion, 12 asteko formato bat. Gero, klaro, norbait hor sartzen da, dela lehenengo impulsoa edo, eta gero, bakoitzak jakingo du ze bide ingo duen edo zer. Esan dezakezu, mindfulnessa eta meditazioa elkarrekin jaiotzen direla, baina badago momentu bat non mindfulnessa ongi izatea dauke helburu, eta meditazioak, jakinduria, sabiduria, iluminazioa, garapena, gizakiaren orokortasunean, holistikoa, ez? Orduan biek, hori jaiotzen dira, eta batek, nik ondo nago, ondo datorkit, eta beste batzuk, jarraitzen dugu bidea. Eta oraingo topaketan, badago egitarau bat, edo... Bai, baina ez dut irakurri ezakit zertan ibiliko garen. Pentsatzen dut, normalean Kabat-Zinnek nik beste leku batzutan ikusi dudanez, orokortasun batean sartzen da ez. Ez dago espezifikoki zertan nun batien kokatua. Eta topaketa hauek meditazio y zientzia beti normalean kokatzen dira, osea... Urtero egiten dira. Urtero egiten dira eta galderaren bati erantzuten zaio. Iaz
Ia zein izan zen, astuta daukat. Bueno. Bueno, hortxe. Bai, bion, batzutan izaten da, badibidez, jakinduria, edo izaten da maitasuna, edo izaten da, osea, gai bat hartzen da, ez? Eta jende ezberdinak gai horretaz hitz egiten du eta gero antopatzen garenak egiten ditugu foro moduan edo elkar iritzi moduan hortaz sakondo pixka bat. 3 eguneko ekitaldia, ez? Bai. Zaragoza da, Espainian, Zaragozako Unibertsitatea Espainian badagoen puntu garrantzitsu bat mindfulness arloan, ez? Bat dago Zaragozan, bestea Madriden, Valentzian, Donostin eta Bartzelonan gutxi gora bera hor dira. Eta unibertsitateko ekimena da? Bai. Bueno, azkenean ere izenak esaten du zientzia hor erlazionatzen du, ez? Mindfulness zientzia oinarri dauka, ez? Bai. Bueno, hontan eta Zaragozan unibertsitateak babesten du. Baina meditazio y zientzia ez da unibertsitateko gauza bat. Jende ezberdinak, batzuk unibertsitateak datuzena, beste batzuk meditazio datuzena, elkartu ziren, egiteko gauza bat ez komertziala. Hoizan helburua eta da helburua. Ez egin mindfulness ondo hontan ez dakigu komertzialtasuna eta dirua eta liburuak eta izenak eta gertze asko agertzen dira. Eta batzutan bakaldo egiten da funtsezko helburua dela nola gizakiari sufrimendu hau gutxitu ez. Eta haula meditazio y zientzia haula montatu zen helburu horrekin. Ez dakiten entzat, mindfulnessa, ze zientziatik, ze nolako errekonozimendua dauka edo? Esan dezakegu mindfulnessa garatzen ari dela hainbeste, zeren lehen Kabat-Zinek eta beste batzuk ere egin zuten batuketa hori, ekialdea eta mendebaldea, zientziatik jontzan. Etzan izan meditadore bat, zer dauke buruan, baizik eta zientziarekin bat egin zuen. Kabat-Zin klinikoa da, bera biologo bat da eta pazientekin lan egiten du. Orduan, gaur egun egiten ari dira, minon, urtero milaka ikerkuntza, mindfulnessen meditazioanen onurak guk gizakiontzat, bai buruan, gorputzean, gauz asko egiten ari dira, minon asko. Meditadoreak eskanerretan sartzen dira ikusteko, garunean zer gertatzen da, eta sinapsiak, eta ikusi da bai estresarako, eta bai ikusi da bizitza ere iraupena zabaltzeko eta handitzeko, bai gaixotasun askotarako asko laguntzen dura, asko. Horregatik garatzen ari da, zeren berez mindfulnessa gaur egun saltzen da gehiago zientziarekin bat egin da, eta zuk hementxe ikusiko duzu, ospitaletan eta mindfulness salaketa badaude gaur egun. Hori garatzen, eta hemen, berandu gabiltza, Estatu Batuetan, edo Inglaterran, edo Alemanian. Eta ekitaldi hauetara joateko, badago inskribapen... Bai. Ez dakit izena, jartzen mani baduzu gaur egun, ez dakit internet Zaragoza, mindfulness edo... Bilatzailean agertuko da, bai. Eta maiatzaren ze datan? Maiatza, ez da maiatza, da ekaina, barkatu. Ekaina, ez dakite, oita, azken astea, azken aurreko astea, hortxe, ez nago ziur, ez nago. Horta apuntauta da non baina. Bai, interneten agertuko da. Bai. Eta ez da ekitaldi bakarra, erretiro bat ere hor dago Arizkunen. Bai, erretiroa nik gidatzen dut eta montatzen dut aurten. Bai, 1, 2 eta 3, ekainak 1, 2, 3 Arizkunenen, Pirineotan. Eta, Arizkunen da herri kolektibitatean bizidan herri bat, eta leku polita da, nahi nuen olako leku batean egin, dena izango da voluntarioa, bai prezioa eta bai egiten dugun guztia. Eta bai, ostiralean elkartuko gara, ostirala arratsaldean, elkoa zen, eta gora igoko geha, zer hor pistaz joan behar da, ez dago errepiderik, ez dago tabernarik, ez dago ezerran. Eta isiltasunean meditatuko dugu. Isiltasuna daukan, erretiroak isiltasunean egiten dira, eta garantzitsua da, gaur egun bizikaren zarata guztionekin, batean 2 egun isilik egotea, eta lantzea, bai arnasketa, eskaneoak, meditazioak, naturarekin kostientiki egotea, bazkari eta jate kostientea egitea, egingo dugu prozeso polit banek, uste dut. Eta hau zuzenduta egongo da, edon horri, jende berriari... Bai,
Jende berriari joan daiteke ez dago arazorik, baina konbendatzen dugu, bueno, zeo zer meditatu duenak edo gutxinez badakiena norbaitek eserita joan behar dela ez. A ber, noa ez daki noa, eta zer berzu, ez dakit ezerrez, bueno. Bueno, jendeak ere deitzen hau, eta ez du zertaz jongo dan ez, eta nik, bueno, itzitzen dugu pixka bat ez, eta balin badokezu, nahi dut joan, eta bai, nahi dut hori probatu eta egon, eta ikusi, primeran aurrea, bineon, balin bazatoz, ez dakizula noa zoazen, eta ez dakizu zer ingo duzu, esan ditu, beto duzu, ez dakit, beste momentu batean, zure bizitzako beste momentu batean etortzea ez. Baina, egongo geha, Arizkuren txikia da, oso txikia da, eta sala handi bat badagoan lan egiteko. Eta, eguraldi politia gukiko du, seguru, eta ez balin badala, onla izango da. Eta, badaude ja batzuk, apuntauta, gauza horrea doa, ondo doa. Hau, lehendabiziko aldi alda edo gehiago antolatu dituzu? Nik lehenengoa egiten dut. Horrelakoa, nik retiro askotara jo naiz, nik jasotzea, ez? Eta 10 egunekoak eta beste formato batzutan. Baina, klaseak zoaz ematen einean, jendeak beti esatizu, zertik ez duzu retiro bat egitean, zertik ez duzu retiro bat egitean. Eta ia zan, benga, ingo dut, eta azkenean gauzak ekortu edo gauza lio askotan, eta urten ja hasieratik ezainen, bai, egun hauetan eta fetxa hauetan egingo dugu, aurrea. Eta, hortxe. Eta orduan areto batean egingo dira ekintzak, edo kanpoaldean ere, esan duzu naturarekin. Naturarekin meditatu ere egingo da, orduan kanpoan ere lanak egingo dira. Baina gehiena areto batean, eta gero bazkarietan ere eta egingo da. Eta lo egiteko eta hori? Han badaude, infrastruktura badago. Baina hori bakoitzak bilatu beharko duela bere... Ez, han badaude, badaude gelak, badaude gauzak han loiteko, eta bakoitzak eramaten du, nahi bain badu bere sakoa edo ez dakitzer, edo nahi bain badu kanpoan loin, kanpoan loin dezan, ez? Goizeko 7 egiko geha, eta 10 bukatuko dugu. Eta hori asteburu batetan orduan? Bai, ostiraletik igandeko bazkaldu eta gero arte, bazkaria eta gero arte. Eta egitaro guztia badaukazu prestatu? Bai, eta guztiei bidali diet, eta guztiei mailak eta bidali ditut, nirekin, batez ere nirekin mindfulness egin dutenak, ez? Gero Arizkurengoak bere propagandak eta bere gauza jarriko dituzte. Orduan apuntatzeko aukera badago? Bai, badago. Eta apuntatzeko, bazakit mindfulness.eus, eta hor agertuko da. Eta gero ere berrikuntzak datorren urterako, ez? Bai, eta importantea gainea, datorren urtean, ze momentuan, datorren kurtsoan. Urtea kurtsoa guretzat ikasketa bezala. Bai, ez 2019an baizik eta iraietik aurrera. Hori da, iraietik ekainea hori da kurtsoa, ez gutxi gora bera. Bai, akordio batea iritsi gara. Baraka salarekin, Baraka dago zentro bat Donostian, Baraka, Espainia munduan mindfulnessen asko esaten duena, ze jendea zaharra dago, zaharra esaten dut urte asko darama ez, mindfulnessa hemen darama da 5 urte, darama 20 urte batzuk meditatzen, psikologak dira, unibertsitatearekin harremana dituzte, eta nik hor formatu nintzen, mindfulness honetan, eta montatuko dugu hemen baraka bi bat edo beste baraka bat hemen ioinan. Orduan, nik espero dut apostu bat izango da, interesgarria izango dela, eta oso zentratua gainea mindfulness munduan, ez bakarrik mindfulness, gorputza eta burua, mente, cuerpo delako honetan, hortikan gauza asko, gauza gehiago hartzen, baina batez ere meditazio eta mindfulness asunto honetan. Eta, honek ekartzen digu, Barakara Donostira, joten da jende, Espainiako jende importantea, txarla bat dela, edo kurso bat dela, eta hori pixkanak ekarreko dugu honea, ez? Orduan, eskola bat, baina ere ekitaldiak hartuko dituena? Bai, ekitaldiak eta gauza presentazioak, eta gaur egun adibidez Donostin, Baraka Donostikoa, berak formakuntza, mindfulnessen formakuntzan dauka,
izango da Espainian gehien formatzen dituen jendeak, eta Espainia osoan ere, Galizian eta Valentzian, eta ere Barakako jendea, irakasleak joten dira formatzea jendea, ez? Osea, arrakasta dauka eta importantzia, eta Donostitik pasatzen dira, Espainia munduan, o Espainia estatuan, mindfulnessen ibiltzen diren, jende jakintxoena edo zaharrena, gutxienez denbora gehiago daraman jendea, ez? Eta, hori espero dugu honeak hartzea, bez? Hemen Baraka ere montatzen malin badugu, Eta orduan, irailetik aurrera edo oraindik hitz egiten... Horraigea, irailetik aurrera, irailean ez da montatuko, baina nik uste du kursoan zehar montatuko da. Irailetik gainean, nun bat jentak, lokala, bestea, gauza asko daude. Berriak izango ditugu orduan. Bai. Orain momentuz, ariketatxoak ere ekarri dituzu, ez? Bai. Utziko zaitugu eta zuei ere utziko zaituztegu berari.